kursoak egin nahi dituen pertsonak izango du arbel digitala. Euskara ikasten ari direnak edo bertsoen bidez jolasean dabilenak ere erabili dezake, baina gehien bat igual bertso idatziak egiteko tresna da, ez? Arbel digitala, bere doinutegiarekin, Juanito Alonsoro garatutako doinutegia eta eguneratzen ari da, orduan alkar lotuta daude, beste doinu pilo bat entzuteko aukerarekin, da nahi bauzu esperimentatut, bueno, horrelakoak. Printzipioz beti bertso eskoletan dabiltzen edo ikastetxeetan bertsolaritza ikasten ari diren entzat tresna izatea, ez? Arbel digitala martxan jartzen denean, ez dago sistema estatiko eta aldatu ezin bat bezala, bezik eta denborakin aldatu ahal izango da. Eta zerbait ba, ikusten dugu jendari zaila egiten zaiola aldatuko da hori ere. Hasierako egitasmoa potoloa da, baina gero bidean eta jendeak erabiliala garapena izango da. Interfazean agertzen da, zenbat lerro ditun 8ko txiki batek, 8 lerro ditu, eta lerro bakoitzan zenbat silaba idatzi behar ditu. Orduan, lerro horietan bertsoa idazten joaten da eta sistemak silaba kontatzen dizkio, errimak egiaztatzen dizkio eta orduan, pertsona ikasten joan daiteke. Errima bilatzaile bat baita badauka, adibidez, etxera bilatu eta horrek etxera hitzetik errima patroia ere uzten du. Etxeran era izango zen errima patroia eta horrekin harrimatzen duten hitzak itzuliko zituen. Etorkizunera bai, arbel digitalak zerbait gehiago behar badu, ba igual bertso historikoen laguntza, ba igual ikusten badute bertso eskoletan, jo, ba hau izango da, ume txikientzako metodo hau sortuko dugu eta erabiliko dugu plataforma hau, baina horretarako behar ditugu bertso sarrak. Bueno, ba, BDB-en, bertsolaritzaren datu basean, bertso sarrak ditugu, orduan, bueno, ba, pixkat bidea egiteko modu bat autopista da. Autopista horretako egitasmo hori izan da arbel digitala lotzeko oinarria, ez? Doinutegia hor dago lehendik, ez? Baina orain arbel digitalari lotuta askoz ere errazagoa da erabiltzen, ez dakien batentzat, ikasten ari dan batentzat. Ordan da lehengo tresna potente bateri, ba, beste erabilera bideratuago bat eman, ez? Eta aukera izango dutela, interneten bertsoak idatzi eta zuzentzeko ikusteko ea idatzi duten bertso hori zuzena da, edo ez. Gainera bakoitzak egiten duen lan gordetzeko aukera da, orduan zure bilakaera ere ikusi aldo. Hori da, hori da. Nik uste interneten daukagun osasuna oso ona dela. Moderno. Noski, bai, eta osasuntzu, ez? Osa naturalak egiten dugu.